Bideo hontan erakutsi nahi dizuet nola aplikatu eskala bat, kasu hontan maioratzeko eskala bat, 4:3. Gogoratu beti eskalak erlazioak diela, erlazio proportzionalak diela, goiko partean jartzen ditugu marrazketako neurriak eta beko partean errealitateko neurriak. Beraz, mantentzen baldin badugu eskala, beti beteko da erlazio hau. Kasu hontan 4:3 erlazioa. Hau da handitzeko maiorazio eskala bat, eta nik beti erabil dezaket kalkulagailua hemen eskuinaldean dudan irudia nire planora eramateko. Gogoratu ere hemen agertzen dien kotak, neurriak, beti izango dira errealitatekoak, benetako neurriak dira. Beraz, aplikatzen baldin baet, adibidez, 85 milimetro hauei nire maiorazio eskala biderketa bat egin behar dut, eta hau da 126,77 milimetroko neurria eraman beharko dut nire planora, nire marrazkira. Erabiltzen baldin badugu kalkulagailua ondo dago, baina jakin behar dugu batzutan errezago da eskala grafiko bat eraikitzea. Orain erakutsiko dizuet nola erabili irudi hau egiteko. Eskala grafiko bat egiteko aplikatuko dut Tales, eta horretarako bi lerro egingo ditut, bat horizontala eta bat vertikala. Inklinazio arbitrarioarekin. Erabiliko dut horizontala marrazkian agertzen dien neurriak jartzeko. Hola, eskala grafiko hau horizontalki geratuko da. Eta bestean, inklinatuan, erabiliko ara eramango ditut benetako neurriak. Gutxienez, hasteko momentuan. Zer egingo dugu? Marraztuko dut hemen agertzen den frakzioa edo proportzioa. Horretarako, gogoratu, marrazketako neurriak eramango ditudala marra horizontalea, beraz, behan hartuko ditut 4 zentimetro. Hemen, 4 zentimetro. Eta goian hartuko ditut 3 zentimetro. Eskala batean, frakzio bat agertzen denean, bai goiko unitateak, bai bekoak unitate berberak izan behar dute, beraz ez du unitaterik. Marrazketako milimetroak errealitateko milimetroekin konparatzen ditugu, zentimetroak zentimetroekin. Gogoratu eta hola idatziko dut, 3 zentimetro eraman ditudala lerro inklinatura, hau da errealitateko neurria, eta hemen eramaten dut marrazketako neurriak, hau da, hemen neurtu ditut 4 zentimetro. Baina, gogoratu, errealitateko 3 zentimetro horiek nire marrazkian 4 zentimetro bidez islatzen dira. Beraz, marrazketako 4 zentimetro hauek islatzen dituzte
3 zentimetro. Beraz, hemen jarriko dut 3 zenbakiak ere bai. Badakit hartzen baldin badet erregela eta neurtzen baldin badet, hemen dago 0. Distantzia hau erregelarekin 4 zentimetro dira, baina gogoratu eraikitzen ari naizela erregela bat, baina eskala jakin batekin eraikita. Beraz, da eskalimetro bat. Beno, horretaz aparte, lehenago aipatu dudan bezala, 0 ere kokatuko dut. Eskala grafikak unitateak eraman behar ditu, beraz, hemen mutur batean zentimetroko unitateak kokatuko ditu. Beno, nola jarraituko dugu? Hemen baditugu 3 zentimetro hauek marrazketan, nik jakin nahi nuke zenbat dien zentimetro bat, 2 zentimetro, 4. Zeingo dugu? Talesen bidez, zatituko dut zuzenki hau horizontalean 0, 3 zenbakiraino doan zuzenkia, 3 ataletan zatituko dut. Beraz, konpasa hartuko dut, gogoratu hemen goian 3 zentimetro neurtu ditugula, beraz, 3 zatitan zatitzeko, hemen zentimetro bakoitzan, bat bestearen ondoan eramango dut zentimetro bat, hola errepikatzen dut 3 aldiz neurri bera, eta tales erabiliko dut marra horizontala 3 zatitan, 3 ataletan zatitzeko. Paraleloak trazatzen, hasierako lerroarekiko paraleloak trazatuko ditut, eramandako neurri guztietan. Beraz, zuzenki hau 3 ataletan zatitu dut. Beraz, ja badakit eskalan zenbat izango dien zentimetro bat eskalan 2 zentimetro. Eta orain jarraituko dut beste zenbakin, beste neurri guztiak eramaten nire eskala grafikora. Gogoratu ere bai, nik neurtzen baldin baitut jarritako neurriak, noski ez du zer ikusirik erregalako 1 zentimetrokin, eskalan dagolako zentimetro hau, bale? Ze eskalan? Hau, egiten ari naizena, 4 3. Beraz, orain jakiteko beste neurri batzuk, eramango ditut, hartuko dut neurri bat, eskala hontan, eta trazatuko ditut arkuak neurria mantentzen, jakiteko zenbatien 4, 5, 6, eta nire marrazkiaren arabera, gutxienez, 10 arte egingo dut. 6, 7, 8, 9, eta 10. Jarriko ditut ere bai zenbakiak, 4, 5,
bost, 6, 7, 8, 9, eta 10. Beno, beraz, nik ja orain badakit zenbat den zen neurria edukiko ditun dimensio hauek nire marrazkian. Neurri hau islatuko du zentimetro bat, edo 10 milimetro, hemen kotak milimetron daudeta. Neurri hau, 0tik 2raino islatuko dituzte, islatuko ditu neurri honek 20 milimetro edo 2 zentimetro. Baina begiratu nire marrazkian agertzen diela ez hamarkako zenbakiak agertzen dira, 5 azken zifra bezala duten zenbaki batzuk. Agertzen da 95, 25, eta eskala honekin ezin ditut olako neurriak neurtu. Kasu horretarako erabiltzen da kontraeskala bat. 0 eskuinaldera eskala nagusia da, baina erabiliko dut beste eskala bat txikiago 0tik ezkerraldera, eta horretarako hartuko dut modulu txikiena, hau da, hemen daukadan neurri txikiena, eta beste aldera eramango dut. Hola. Hemen 0tik ezkerretara marrazten dudana da kontraeskala bat. Eta kontraeskalak ematen dit zehaztasun handiago, hau da, apreziazioa. Orain arte, apreziazioa, hau da, neurririk txikiena eskala honen arabera, zentimetro batekoa da. Hori zehatzago, zehaztasun handiago lortu nahi baldin badet, zatituko dut kontraeskala nahi dudan atal guztietan. Nere kasuan iritsi nahi dut 5 milimetroko apreziazio batera. Hau da, kontraeskalan neurtu behar dut gutxienez 5 milimetroko neurri bat. Horretarako hemen 10 milimetro baldin baditut eta bestaldera eramaten baldin baditut, hemen ere 10 milimetro ditut, beraz, zatituko dut 2 ataletan 5 milimetroko neurria, hau da, apreziazio minimoa eskala honetan neurtzeko. Beraz, erdikariaren arabera, edo erabiliko dut, barkatu erdikaria ez, erdibitzailea erabiliko dut, kontraeskala hori lortzeko. Nahastu egin naiz, barkatu, ezabatuko dut egindako arkua eta berriro erdibitzailea egiteko, trazatuko dut hemengo puntutik, arku arbitrario bat, eta 0 puntutik ere beste arku arbitrarioa. Badakit hortik pasako dela erdibitzailea, eskuaira eta kartaboia erabiliko dut. Beti bezala nik bakarrik badaukat eskuaira. Erabiliko dut hau, erdibitzailea trazatzeko eta erdiko puntua lortzeko. Momentu hontan, ja badakit, hemen, eta markatuko dut momentuz gorriz, badudala 5
milimetroko neurria eskala hontan. Beraz, kontraeskalan lortu dut 5 milimetroko apreziazioa eskala grafika hontan. Atzeraka botako dut, jarriko dut orain zenbakia, baina aldatuko dut kolorea. Vale. Eta hemen jarriko dut modela 0,5 zentimetro edo 5 milimetro. Badaukat momentu hontan 5 milimetroko apreziazioa. Badakit agian pentsatzen dugula galtzen ari garela denbora asko errazago da kalkulagailu batekin. Beno, nik pentsatzen dut ezetz, eskala grafiko batekin, eskala grafiko bat beti edukiko dugu paperean, oso azkarra da, oso simplea da erabiltzeko, eta gainera beharrezkoa da planoetan. Zergatik, nik plano bat baldin badukat eta zenbakiz idazten baldin badet eskala, edozein momentutan egiten baldin badet kopia bat, plano horren kopia, eta hunditzen baldin badet planoa, edo txikitzen baldin badet, frakzio honek ez du ezertarako balio. Baina eskala grafikoa bai, handituko delako, edo txikituko delako, marrazkiaren proportzio berdinan. Beraz, eskala grafiko bat beti izango da elementu laguntzaile bat. Beraz, nola erabili orain? Oso simple, utziko dut hemen pixka bat libre marrazteko hemen, eta hasiko naiz irudi hau marrazten. Erabiliko ditut lan egiteko lerroak, eta hasiko naiz adibidez, 95ko neurri horrekin. Beno, erabiliko dut lerro arbitrario bat, eta lerro horren gainean eramango dut ja eskalan benetako neurria, baina eskalan gogoratu, beraz, banoa nire eskala grafikora, eta baldin badaukat 10ko zenbaki bat, 0 zentrotzat hartuko dut eta irikiko dut nahi dudan punturaino. Adibidez 6 zentimetrora, 7 eta bar. Zer gertatzen da 95 milimetroko neurria baldin badaukat. Kasu hontan, aprobetxatuko dut kontraeskala, baina 90ko neurria zentrotzat hartuko dut, eta beste aldera irikiko dut konpasa, 5 milimetro horiek kontraeskalan daudenak lortu arte. Beraz, erabiliko dut konpasa berriro zabalera aldatu gabe, horietako mutur bat zentrotzat hartuko dut, eta neurria, eskalan eta kontraeskalan hartutako neurria, eramango dut hasieran trazatu dudan lerroraino. Luzatu behar dut pixka bat lerro hori, motza geratu naiz hor, luzatuko dut, hola, eta ja badakit noraino iritsiko den nire pieza. Gero, trazatuko dut 50ko distantzia hau, eskuaira eta kartaboia erabiliz, elkarzuta trazatuko dut puntu honetatik, eta honen gainean neurtuko dut eskalan hemen agertzen den benetako magnitudea. Hau da, behar ditut 50 milimetro edo 5 zentimetro. Hartuko dut eskalan, puntu hau zentrotzat hartuko dut, eta kokatuko dut altuera. Berriro eskuaira eta kartaboia erabiliz, kokatuko dut, aprobetxatuko dut 25 milimetro hauek jartzeko, berriro
errekuperatuko dut konpasa, 2 zentimetroko punturaino edo puntua zentrotzat hartuko dut, eta konpasarekin irekiko dut konpasa kontraeskalan agertzen den 5 milimetro horretaraino. Beraz, puntu hau zentrotzat hartuko dut, eta hemen markatuko dut altuera. Aprobetxatuko dut ere bai, eta neurtuko ditut 4 zentimetro horiek, benetako magnitudean agertzen diren 4 zentimetro horiek, baina nik eskala horretan, eskala hori erabiliz, eramango ditut nire marrazkira. Hola. Beno, orain ja baditut lerro nagusiak, orain bai eskuera eta kartaboia erabiliko dut, lerro laguntzaileak trazatzeko. Paraleloak eta elkarzutak trazatuko ditut. Beno, hola, eta geratzen den bakarra hau da. Vale. Orain, pixka bat emaitza nabartzeko, errepasatuko ditut aldeak, baina hori bai hauek geratu behar dien tokian. Horatu zuek, trazatu behar dituzuela marra hauek zure mina biguinarekin, eta eskuaira eta kartaboia erabiliz. Nik hemen ordenagailuan trampa pixka bat egiten naiz eta batzutan gaizki atera trampa hauek. Hola. Eta azkena. Bueno, listo. Vale, ja badaukagu piezagina eskalan. Kontrakoa, edozein neurria jakin nahi baldin badet zenbat den benetako magnitudean, adibidez diagonal hau, nik badakit neurtzen naizela 8,75 zentimetro, baina hori marrazketan zenbat den benetako neurrian. Hartzen dut marrazketan neurrian, konpasarekin, eta banoa eskala grafikara. Izango dira 6 zentimetro baino gehiago. Jakiteko mehatz jakiteko zenbat den, eramaten dut konpasen orratza 6 zentimetroraino eskalan, eta beste aldera irekitzen dut. Ikusten dut hemen ez dela iristen 0,5 zentimetro horretaraino, beraz jakiteko zenbat den haunditu beharko nuke apreziazio hori. Momentuz esango nuke 6,5 zentimetro diela, nire apreziazio maksimoa edo minimoa 0,5 zentimetrokoa izango dela. Beno, hau da eskala, espero dut zuek laguntzea, edozein galdera galdetu lasai. Eskerrik asko.